Herritarrak ez gutxietsi eskubidea guztiontzat, gure eguneroko aldarria da, herritarrak ez gutxiesteko eta guztiontzako eskubide berdinak aitortu zein berma daitezen, hori dugu ardatz. Harridura sartzen dugu egun Nafarroan euskal hiztunek jarraitzen duten dugun egiturazko bereizkeria. Ulergaitza ez ezik ulertezina ere egiten da eskubideak eskualdearen arabera aitortzea. Halaber, kezka handia sortzen digu gobernua administrazioetako publikoan prestatzen ari den dekretuak. Ofizialak eta berezkoak ez diren hizkuntzak berezko hizkuntzari baino garrantzi handiagoa emango zaie. Politika inklusiboak behar dira herritar guztien eskubideak bermea ardatz izango duten politika feministak, inklusiboak, ekologistak, solidarioak, aurrerakoiak. Baina bai eta hizkuntza politikan ere. Horregatik geuk ere bat egiten dugu Euskalgintzaren Kontseiluak maiatzaren 7an Iruñan antolatutako manifestazioarekin. Zaputu.